Kaixo, ongi etorriak Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen azalera bideo podcast honetara. Bueno, bakizue gaur, egun korapilatsua daukagu eskualdean, bereziki Amurrioko Tubo Reunidoseko lantegian, baina bueno, beti bezala, helduko diogu gure ohiko hildoari, eta zera tokiko gaiak izango ditu hasteko udaletatik abiatuta, horretarako Amurrioko udala izango dugu gurekin, kasu honetan Arantzazu Saratzaga, izango da gure ordezkaria hemen, eta gero, bai, egingo dugu, tubozen egindako batzar eta galdeketari buruz, zemintzatu gara, bueno, langile batzordearen kide batekin, eta amaitzeko Ximena izango dugu, Ximena Laudioko abeslaria, zeinak parte hartuko du, parte hartzen du, estanda talent show musikalean, bihar estrenatuko dute, EITB-en, eta bueno, aukera proposa iruditu zaigu berarekin mintzatzeko. Eta gehiago luzatu gabe, egingo dugu segundu gutxiko etenaldia, eta zuzenen Arantzazuekin sartuko gara, bueno, egin behar dizkiegun galderak lantzera. Eta aurreratu bezala, hemen daukagu Arantzazu zer moduz. Apa, egunon. Bueno, pizka da torturi, baina ondo. Bueno, nahiko korapilatxoa Bai, zuretzat ere eguna, ez? bai, egun potentea, baina bueno, pizkanaka aurrera egiten. Bueno, korapiloekin jarraitzeko, beti bezala zertzaietzen gara galdera zailenak hasieran jartzen, gero lasaitzeko. Bueno, Amurrioko udal batzan, izan duzue halako eztabaida bat, ez? EH Bilduk oposizioko taldeak proposatu zuen kanpo auditoretza bat egitea, kontratuak berrikusteko eta baina bueno, udal osoko bilkura horretan eta udal gobernu taldeak kontrako bozka eman zuen. Zergatik erabaki zenuten horrela Bai, bueno, aurreko astean izan zen, zuk aipatutako osoko bilkura eta bozkaketa hori, eta nik uste dut garrantzitsua dela lehenengo pizkat gaia edo kokatzea, ez? EH Bilduk zuk esan duzun bezala, kanpoko auditoria bat eskatu zuen, erreparoen txosten bat aitzaki moduan mahai gainean jarriz. Eta guk esesko bozka plazaratu genuen, orain azalduko dudanagatik, ez? Erreparo txostena baliabide arautu bat da, legala da, eta oso ohikoa da. Urtero udaletxe edo udal guztietan ematen den baliabide bat da. Udal ikuskatzaileak egiten duen, Hori da, diru kontu hartzaileak burutu beharreko protokolo bat da, batez ere, udal kudeaketa seriotasunez eta ondo burutzen ari dela ziurtatzen aldera, ez? Eta hori, kontu hartzaileak urtero emandako erreparoen txostena jaso behar du, eta osoko bilkurara eraman, azalpenak eman ahal izateko eta horren bozka bideratzeko. Eta hori da Amurrion egin dena. De hecho, azken erreparoen txostena aintzate hartuta edo aitzaki moduan atera zuen Bilduk, baina horrek argi adierazten du, txosten honek argi adierazten du Amurreko udalaren kudeaketa bide on hartu duela, seriotasunez egiten dela eta kudeaketa oso ona egiten ari garela, batez ere azken urtetako erreparoen txostena aztertuz gero, ikusten dugulako erreparoen kantitatea edo kopurua gutxitu eta murriztu egin dela. Horrek esan nahi du, gero eta kudeaketa gardenagoa dela eta arduratsua izaten ari dela. Horregatik gure bozka kontrakoa izan da, batez ere haiek aipatutako erreparo bat konkretuki egoera zehatz bati erantzuten diolako, ez? Udaletxean garbiketa zerbitzuen kontratazioa dela eta aldaketa bat egin da, orain Indesaren bitartez egingo da, eta aldaketa horrek administratiboki suposatu du kontratu horiei oreka bat eman behar zitzaiela, luzapena eta eraginkorrak benetan izan ahal izateko, eta horri buruzen erreparoa, ez? Baina ikusten dugu EH Bilduk momentu honetan igual amurretarron ongi izatearen alde lan egin beharrean, igual hauteskundeak buruan dituztela eta estrategia politiko bat nolabait martxan jarri dute, Laudioko eredua Amurriora luzatu nahian, Laudioko
udalean bai kanpoko auditoria bat martxan jarri behar izan da, beste asunto batzuengatik, eta hori luzatu nahi izan dute Amurrioko errealitatera, ez dakit, mesfidantza edo zabaldu nahian, baina gure errealitatea ez dauka zer ikusirik. Erreparoen, lehen esan dudan bezala, erreparoen txosten hori araututa dagoen zeozer da, udaletxe guztietan ematen den zeozer, eta batez ere hori gardentasuna bermatzen duen protokolo bat dela, ez? Eta gu zentzu honetan lasaitasunez lanean gabiltza, seriotasunez, eta horrela jarraituko dugu, horregatik gure buska ezezkoa izan zen. Gure kontu hartzailearen lana babesten dugulako, eta hori tramitazioak eta lanak ondo egiten direla ziurtatzen duelako. Ja, aurrera duzu, bigarren galderan landu behar nuena, inbestaren kontratua. Orduan beste gai baten sartuko gara, zehazki etxe bizitzan, etxe bizitzaren arloan, udalak jorratuko dituen hildo estrategikoak ja nolabait aurkeztu dituzue, zer da aurten aurreikusi duzuena esparru horretan? Bueno, guztiok nik uste dute guztiok bat egiten dugula, ez? Gizartean kezka nagusiena edo nagusienetariko bat, zoritxarrez orain Amurrien espreski, baina jarraldean beste kezka batzuk ditugu, baina etxe bizitza kezka handienetariko bat da, eta horrela hartzen dugu guk ere, bat egiten dugu kezka horrekin, eta instituzioa garen heinean, erantzunkizun bat ere dagokigula argi daukagu, eta horregatik neurriak mahai gainean jartzeko ardura jasotzen dugu eta martxan jarri gara. Zentzu horretan, etxebizitzaren aurrea dagoen problematikari aurre egiteko edo behintzat panorama pixkat argitzeko, lau ildo nagusi bereiztu ditugu. Alde batetik izango litzateke, utzik dauden Amurrian utzik ditugun etxebizitzen erregistro bat burutzea. Hau ja martxan jarri da, orain dela, ez dakit, 15 egun gutxi gorabehera ja udalako teknikariek horretan lanean ari dira, eta asmoa da erregistro bat burutzea, benetako Amurren benetan dugun errealitatearen irakurketa on bat egiteko, benetan zenbaki zehatzekin aritzeko, eta zenbaki zaratago, etxebizitza horien jabeekin harreman bat izateko, bakoitzaren egoera aztertzeko, entzuteko, eta problematika horri pixkat bidea emateko, eta konponbide bat bezala ikusten dugulako, baina argi dago ez dela konponbide bakarra. Beste hildo nagusi bat izango litzateke etxebizitza publikoa sustatzea, eta horretan gabiltza, orain dela gutxi hori Mitesaren bitartez Lagapen kontratua edo. hori da, 60 etxebizitza esleitu ziren, orain beste 40, orduan, urte honetan guztira 100 etxebizitza publikoa esleitu dira Amurrian, ez dira gutxi, ez dira nahikoa, badakigu, baina zentzu horretan, uste dugu baliabide potente bat dela, eta horrekin lanean Apur bat hori da, horrekin lanean jarraitzeko asmoa daukagu. Beste hildo nagusi bat izango litzateke, merkataritzarako baimendutak dauden lonja horiek aztertzea, eta araudia aldatzea, etxebizitzara aldaketa egiteko posibilitate hori emateko, ez? Baina guk argi daukagu, hori zentzuz egin behar dela, eta batez ere kontuan izan da Amurrioko merkataritza, ez? Ondo aztertu ze zonaldetan posible den merkataritzarako bideratu beharrean etxebizitzarako bideratzea lonja horiek, beti ere merkataritza kaltetu gabe, eta eragin negatibo bat eragin gabe, ez? Gure merkataritza ere zaindu behar dugulako, noski. Eta, guk uste dugu beste hildo nagusi bat, nik esango nuke hori laue aipatzen ditugula, izango litzateke administrazio publiko eta pribatuen arteko elkarlana ere nolabait eman behar dela, etxebizitza libre eraiki ahal izateko, ez? Eta horretan ere gabiltza, Aldama auzotik etxe libre, ez dakit 72 etxebizitza libre burutuko dira, uste dugu pizkate oreka bilatu behar dugulako, eta alden esparru ezberdinetin gai honi aurre egin konponbideak bilatu nahian, ez? Eta gero badago beste gai bat ere, errola sozialarena, Amurreko udalak aurkeztu dio proposamen bat, ez?
Aiaraldeko kuadrillari. bai. Gero zer da zehazki planteatu duzune, eta nola aurreikusten duzue tresna hori aktibatzea Amurrioko udaletxe? Guk Aiarako kuadrillari eskaini diogu errolda sozialaren eredua, gehien bat, orain dela urte bateko lana delako. Orain dela urte bate ja Amurrioko udalan gizarte arlotik lanean jarri ziren em, eredu hau sortzen, Amurrioko errealitatea aztertzen eta etxebizitzarik gabe dauden pertsona hoiei bizitza duin bat izateko oinarrizkoak diren eskubide horiek eskaini ahal izateko eta ziurtatzeko, ez? Ordun urte oso bat eman dute gizarte arloan izugarrizko lana egiten eta gero egoera hau Aiarako kuadrillan plazaratu zenez, guk erabaki dugu gure eredua konpartitzea eta eredu moduan eskaintzea, ez? Eta azaltzea ja urte honetan zehar Amurrio udalak egin duen ibilbidea. Baldintza txiki batzuk daude hor erroldan parte hartu ahal izateko. Guk kontuan hartzen dugu hori etxebizitzarik ez izatea, baina aldi berean gizarte arloko ardura honekin ja elkarlanean Mhm. aritzea, pixkate jarraipen zuzen bat egin ahal izateko eta benetan pertsona hori lagundu ahal izateko, ez? Orduan egin dugun gauza bakarra izan da hori, Aiarako kuadrillara luzatzea gure eredua lagundu nahian. Mhm. Eta gero, bueno, tamalez, gaur zeharka agertuko den gai bat daukagu hemen dela, Tubos Reunioneseko egoera, hartzeko den konkursoan sartu dute, zuzendaritzako kidek aste honetan bertan. Ez dakit zein balorazio egiten duzun, eta ze urrats eman aldituen udalak kasu honetan. Suposatzen dut oso txikiak direla. Hemen egon nintzen azken egunean justo gai honi buruz ere hitz egin genuen, ustut lehenengo galdera izan zela eta komentatzen genuen pizkanaka konpontzen doan eta tamalez ikusi dugu egoera muturreraino joan dela, espero genuen emaitzarik okerrena mahai gainean jarri dutela eta ja ez bakarrik udala edo instituzio moduan gu ere modu pertsonalean oso hunkituta gaude emandako erabakiarekin. Guretzako hasieratik lehentasuna langileen ondoan egotea izan da, haiei gure babesa eskaintzea. Horrela adierazi dugu Eusko Jaurlaritzarekin egin diren bilera guztietan presente egoten, Foru Aldundian egin diren bilerekin presente egoten, Amurreko alkateak ere etzerra Europara joan zen, eskuetan edo eskuragarri genituen aukera guztiak edo ate guztiak behintzat jotzeko asmoarekin, hori, konponbideren bat bilatu nahian, ez? Ez bakarrik instituzioekin, komitearekin ere bildu izan gara, elkartu izan gara, azkena izan zen aurreko ostiralean edo Amurrioko enparantzan elkarteratzea egin zutela eta udaletxera sartu ziren, momentu horretan etzerra ez zegoen, baina zuzenean deitu zuen berak komiteko ordezkariei eta hurrengo egunerako ja bilera bat astelehenerako bilera bat adostu zuten eta udaletxean egon ziren. Orduan, gure babesa hasieratik plazaratu dugu, adierazi dugu eta momentu honetan horrekin jarraitzen dugu, ez? Gure babesa adierazten. Guretzako ezinbestekoa da eta gure lehentasunik nagusiena da lanpostu guztiak zaintzea, mantentzea, ez galtzea bat ere ez, eta tubos ez ixtea. Eta ez dakit horren panorama honen aurrean oso kezkatuta gaude, espero dugu inbertsore serioren bat, proiektu berri on bat eskaini alduen inbertsoreren bat agertzea eta esan dudan bezala batez ere langile guztiak babestuak izatea. Mhm. Gaur goizean ere egun potentea izan dute haiek ere, ez da egun erraza izan. Pizkanaka, nik uste dut orain garrantzitsuena dela talde moduan denok norabide berean lan egitea, amaiera ahalik eta, gehien aukertu ez dadin, ez? Mhm. Eta, bukatzeko eta beste gako batean hitz egin da. Aurkeztu duzu berriki bermute eguna,
Ez dakit zehar patu dezakezu. Ja daukazu ere txakolin eguna, orain bermut eguna, badirudi aste potenteak Orain dituzula. arte ja jakina zen txakolin munduan aditua ginela, ez? Eta hor daukagu txakolin eguna, ja berez bere pisua duela eta, bueno, egutegian markatuta dugun eguna dela, baina horrekin batera orain bermute eguna agertu da eta zergatik egun hau martzan jarri, bueno, guk uste dugu gure edo ez, amurrion bereziak diren gauza horiek zaindu behar ditugula edo gure tradizioak diren gauza horiek zaindu behar ditugula balorean jarri, goraipatu eta garrantzia eman, ez? Eta bermut horren adibidea da. Euskal Mailan bermut ekoizle fabrika bi besterik ez daude eta biak amurrion daude, ez? Atza eta Barañano. Eta guk uste dugu haiek egindako urteetan zehar egindako lana goraipatu behar dela eta merezi duen lekua eskaini behar diogula, eta amurren harro egon behar garela dugun altzor txiki hoiekin, ez? Eta hori da egun honen helburua. Maiatzaren 24an ospatuko da Amurrian, maiatza hilabete potente da gure herrian. Eta bueno, egunean zehar ekintza oso ezberdinak izango ditugu plazan, herrian zehar. Adibidez, Marianito lehiaketa potente bat izango dugu, epaile famatuekin, oso jakintzuak. Orduan, bueno, ekintza ezberdinak, zapore berriak dastatzeko aukera izango dugu, eta batez ere, Atza eta Barañano gure herritarrak direnentzat, babesa adierazi eta urteetan eta familian egindako lan hori bere lekuan jarri, ez? Eta merezi duen errekonozimendua eskaintzea. Ederto, geratuko gara bermut egunarekin, beste gauza batzuekin baina. Aurten lehenengo edizio izango da, baina espero dugu urteetan mantentzekoa, hori da. Ederto, mil esker erantzazu, Zuri. gurekin egoteko tartetxo hori atertzeko, zu ere egun gora beratxoa izan duzu, eta ziurrenik laster arte. Bai, mila esker, ondo segi. Eta, bueno, Amurriotik atera gabe, orain, mintzatuko gara, euskeniko dizuegu, hain zuzen, Amurrioko lantegian, gaur goizean, egindako elkarrizketa. Oier Bidaurratzaga Labeko delegatua eta enpresa batzordeko kidearekin gaude hemen, Tuborreunioseko enpresa atarian. Lehenik eta Oier, nola baloratzen duzue gaur gertatutakoa eta ze irakurketa egiten duzuen gaur hemen ikusi dugunaz? Egunon, eta balorazioa apurtxu bat nire barruak gazi gozoa izen dit, ez? Hemen enpresak antolatu duen zirko hau itxela izan da. Furgonetetan ez dakit 6 furgoneta etorri diren, ez dakit zenbat zeta, ez dakit zenbat kasko gorri etorri diren ona. Esan diegu lehenengo momentutik, bakarrik egingo genuela harrera bero bat emon kritiko, bere burua kritikoz jartzen duten hoiei, eta esala ez ebez gertatuko, eta hala izan da, ez da ez ebez gertatu. Lehenengo momentuan, greba piketea edo hurbildu da beurei esatera ze arriskutsua dan, guk ikusten ditugun 3 aurrekariak edo jarriko zirela gaur, ez? Bata da asanblada bat deitzearena sinadurak erakutsi barik. Bigarrena da eskubide fundamental bat greba dan moduan boskatzearena, iruditzen zaigula izugarria, guri zelan aldi guten greba eskubide hori kendu. Badakigu greba eskubidea dagoela eta baita lanerako eskubidea dagoela, eta hala gertatu izan da, baten bat saiatu dela sartzen eta sartu da, eta beste batzuk, beste leku batzuetan daudelako lanean, eta guri bost, badakigu sartzeak pikete informatibo bate pasatu beharko duela, eta alas izango da. Eta hirugarren aurrekaria da, zelan deitu duten bebai, kanpoko enpresa bateri Amurrioko asanblada batetan parte hartzera. Azkenean ez dira etorri, hori komentatu dute, baina 3 aurrekari horiek oso arriskutsuak iruditzen zaizkigu.
Zeintzu dira, sartu diren langileen profila oro har? Gehien bat hitzarmenez kanpokoak eta bulegoetakoak. Atzo euki zenuten bilera zuzendaritzarekin, eren egun sartu zen Tuborra Unido sartzeko dunen konkurtsoan, imaginatzut berri gutxi, baina bueno, nolako izan zen bilera hori? Tristea be bai, eurek plangintzatuta zeukaten 10 minututan bukatzea, bakarrik komentatu nahi zuten idatziz aurreko gunean eurek registratu zutena eta bidali zigutena, zelan hartzeko dunen konkurtsoan sartzen ginela, eta eurek izango zirela administradore konkurtsalari izango zietela zer egin eta zer ez, baina berak erabaki behar zuela. Beraz, triste. Pilaren batetik daramagulako eskatzen bilera bat batzordetik, eta hilabete eta 5 egun beranduago konbokatzen gaituzte 10 minutuko gauza bat egiteko, eta komentatu behar dugu bai ala bai zelan bukatu zen bilera hori. Feoak hostia bat emonda mai gainean, eta esan ez basta ja, altxatu zen, eta aldegin zuen. Osea, lotxagarria. Egoeran aurrean eta bukatzeko, piketetik ez dakitze aurrera begira ze urrat, ze asmo, nola ikusti dituzuen datozen egunak? Orain greba deituta daukagune sindikatuak, baloratu beharko dugu ze agertokian sartzen garen, dokumentazio bat eskatu dugu eureke hartzeko dunen konkurtsoan sartu alizateko bideratu duten dokumentazio hori eskatu diegu, iakartzen diguten, saiatuko gara hori baloratzen eta plantillarekin batera erabakitzen hurrengo pausuak. Osondo mila esker, Oier, eta animo. Zuei, eskerrik asko. Eta Tuborra Unidoseko langile batzordearekin izandako zera. Solasaldiaren ostean informatzen dizuegu, orain ari direla batzarrean parte hartu dutenek, apur bat lantegia uzten. Eta, zorionez aldatuko dugu saioaren tenorea eta Simenarekin mintzatuko gara oraintxe. Eta agindu bezala, orain, Aiaraldean laster izar bilakatuko zaigun Simenarekin mintzatuko gara, gaizo Simena, zer moduz? Kaixo, super ondo. Ondo. Bai. Gonbidatu zaitugu edozin egunean egin algenuen, baina gaur gonbidatu zaitugu egunerokoari lotutako gai bat dela eta hori da, estanda saioan parte hartzen ari zarela eta bihar daukazue eszenaldia, ez? Bai. Bihar maiatzak 8, estreinaldia emoten da hori 3. edizioa estreinatzen da bihar. Gauz, pixkat urduri, hori bidea oin ematen ari dugu eta izaten da ari da ibilbideat nolabait ezberdina ez genuna espero, baina hori kideen artien dau kristolako familia oin montaute, eta bihar maiatzak 8 laneko galastreatzen da 9 ETV baten, así que espero dugu sekulako audientzia eta sekulako ikuskizunak izetea. Bai. Eta nola erabaki zenuen parte hartzea, hau da, talent showek daukate ere apur bat, Bai. ez dakit elkar bizitza, esposizio maila handia, gauza nahiko biziak dira, nola erabaki zenuen parte hartzea? Niri deitu zidaten eta komentatu zidaten hori programa bat zegoela, ni nun nino ez ikusi, baina bai izenan ekiela, ze hurbileko jendiak bai aurkeztu direzela tola, baina ez nintzen inoiz burutik sekulako ideiarik pasau, eta ditu zidaten, Ximena apuntatu, eta super gustora, talako gauzak superpolitak direzela zure bidea aurrera eroateko, eta zan nun, aukera bakarrak direz bizitzan, eta izan liteke nire urtia bertan egoteko, eta la izan zan, junintzan kastinera, aurrera botata, eta super ondo, benetan, bai. Eta, berez bihar agertuko zarenengo aldiz pantailan, Bai. baina hori baino lehen, uste dut lehen, edo ez dakit nola altola duzuen, baina zerbait berezia egingo duzue bihar, ezta? Bai,
Bihar zazpiretan, bueno, antolatu dugu Lio Tabernan zazpiretan nire bakarlari moduen akustikoa, bai abesti batzuk abesteko eta bai laudiotarrekin zein inguruko publikoarekin baita ere hurbildu nahi duen guzti horrentzat zuzenduta dau. Eta da bakarlari moduen antolatu dugun nire akustiko bat, nire gitarragaz eta hori hurbileko jendiarentzat aurkezpena eman baino lehen. Eta gero ja bederatzitan pantaila erraldoian jarriko dugu lehen gala behar duen aurkezpena emoteko halako gala bati eta halako edizio bati. Super berezia izango dela uste dut. Eta zelan sentitzen zara hor estrenaldia baino lehen? Ba, egia da urduri nahuela pixkat, naiz ikusi pantaila baten aurrien inoz, ganera halako nibelian ETV baten ba ni ez naz ikusi inoiz, ganera hori 18 urte ditu dela, baina pues halako gauzak ez direz ikusten. Urduri nau, baina pozik ze ni gure nauena zan, eta orain halako emaitzak ikustea ba, betetzen zaidu normalien. Eta, bueno, berez, ez zara berria, musika munduan, ez zara estandan sortu, ez? Ez. Egin duzu 11 emanaldi, faktorian, laudion, Bai. leku anitzetan, eta orain, proiektu berrian zaude, ez? Gauza da, aipatu duzun moduan, Ximena bakarlaria, Mhm. baina orain, bazaude ere, abesten, ezta? Bai. Zirkinik bezen. Ba, nau, bueno, aurten sartu naz erromeria baten, aukera emon zidaten, deitu zidaten bere abeslaria ba uzten zuelako, eta nigan konfidantza hartu zuten, eta familia bat moduan aurkeztu dira nire aurrien, eta abentura modun hartu dut, eta nik uste nire lehen kontzertua izin zan, bueno, ikaragarria gainera, ze halako lehenengo kontzertua eta lehenengo impresioa halakoa izatea zornotzan izan genuen lehenengoa, ba nitzako berezia izin zen, eta ez dozu ahazten halako esperientzia bat, baita 18 urterekin erromeri baten gainean taldekide nagusiagoekin jartzea, ba ikara emoten dau normalien, baina super ondo gainera beti amestu izan dut erromeria bat izetea zen ikuste bai euskara bultzatzeko, bai euskal kultura eta euskal musika bultzatzeko baita ere super onak direla, eta jaierrikoiak baita bultzatzeko super garrantzitsuak direla erromeri baten indarra bertan izetea, orduan super pozik. Eta nolakoa izan da erromerian, ze, karo, zu bakarlari moduan eskaintzen duzuna, da apur bat, intimoagoa, beste energia bat daukan kontzertuak eskaintzen dituz, da erromeria ez da justo registro hori. Ke ba, benetan izan da nire baritu dut aldaketa hori, ze adibidez larun batien, bueno, barikuan Lio eta gero Lion egiten dugun akustikoa eta gero nire errola datu aldut kompletuz, ze gero abadino jotzen dugu 11etan, eta izin behar dut akustikoko hori modua eta nire izikera hartu, apurtu total, eta erromerira 3 orduz jotzen eroan, eta hori nire registroa Ximena moduan abesten dudan registro hori eta besti horiek ba, super lasaiak direz, normalian nire gitarra bakarrik eroaten dut, eta gero bai erromerira bueltatzen nazenean, eta como superkambio eta jendia laitzeko eta festa montetako giroa lortu behar dozu, eta ez da erreza ere, baina baita ere ikusten da jendia zein nolako laguntza moten dozun, eta zein nolako energia transmititzen dozun, eta igual egun txar horietan ere jendia tiratzen dauzugaz, eta igual ez da nabaritzen, baina barrutik eta eszenatoki barrutik zein nolako energia susmatzen dan publikotik ere laguntzen dau pilo roloiek aldatzen dituzunean. Eta, bueno, sartu zaraz, estanda. Zein duzu ibilaldia, ez? Zu bakarlari. Orain, romeria batean abeslari zara. Zein da zure buruan urrengo urratsa? Ba, pendiente daukat, eta nire urrengo urratsa gustatuko litzaidake izetean nire lehen diska ataratea, edo nire lehen albuma kaleratzea, ze uste dut bai nire arima, bai nire izikera, nire abestietan eta nire halako mezuen bidez abesti bat zein nolako mezuak transmititzen dauen erakutsi dauela oso ondo zein nolako musika estiloa gure dodan nik atara oin. Gurot Ximena moduen jarraitu eta Ximena zein dan erakutsi oin bain programatik kanpo eta programak ekarriko dauen horrek
horre guztiak Elikatzea. bota dagoena, hori da. Eta bai, gurot nire album pertsonala atara, eta nire musika ibiliarekin jarraitu, oportunitate txiki horiek aprobetxatzen, eta hori da, datorrela, pozik, eta hori euskaraz ni gurot nire lehen albuma euskaraz egitea, eta euskara hori eta Euskal Herrian entzuten dan musika hori baita indartzea ere, eta Euskal Herrian dauden artista huts horiek indartzea baita ere musikaren industrian. Eta amaitzeko hasierako galdera izan behar zen agian, baina zergatik sartu da Simen abentura honetan, musikaren abentura honetan? Simenaz izan abesten, bost urte zituela gitxo gara bere, igual gitxi hau, eta bezbatzetan hasi nintzen, nola, abentura moduen txikia zara, eta nire gurasoak apuntatu ziaten, eta iruditu zitzaidan gehien betetzen ninduna hori zala, musika zala, eta hasi nintzen, abez batzan igual soloren bat ematen ziaten, eta ni disfrutatzen nuen gehiena zan, eta hortik aurrera nire gitarra hartu nun 7 urte nituela, eta orain horrekin jarraitzen dut, nire gitarra rosa nire identitatea markatu dauela, orduen nire gitarraekin jarraitzen dut nire gauzak egiten, eta hori txikian nintzenetik musikarekin zein nolako konexio berezia izin nun, eta orain horrekin jarraitzeko bidea komilatartien erraz jartzen ari diatela, eta zein nolako aukerak emon dizkiatela, hoiek aprobetxatuz nire bilbidea uste dut halako gauzetan bai nire izikera eta nire pertsona 100% betetzen dela. Pero, Simena, mil esker gurekin egoteagatik. Zuei. Espero dugu bihar estreinaldi bikaina izatea. Ea bai. Eta, bueno, animatzen dugu jende guztia, bihar, emanaldi hori ikustera, eta baita ere, kontzertua ikustera hurbiltzera, El Lío tabernara. Eta, bueno, badakizue, Aiaraldea eskualdean gertatzen den guztia jasotzeko eta jarraitzeko gure webgunea duzuela, aiaraldea.eus, eta zehazki, asteburua antolatzeko orduan, agenda ere izango duzuela. Orduan, esan dagoa, Simena, mil esker. Bai, zuei, eskerrik asko. Hori. Eta ondo izan, Ikusiko gara, bai, eskerrik asko. Agur.